eta burrokin alabak agote. Balentzia da, eurtaka kilometrota da, nola aldatu zure. Baina di, Euskal Herria, bertako zenide nago, otan zapetik parkia honu eskola, eta horiek atera jaiunak duotitxe. Hoy, sin duda, podríamos haber hablado también de otras cosas, podríamos haber hablado de las largas condenas que sufren los presos y presas vascos, o de la carga que sobre sus familias supone la aún situación de alejamiento que padecen estos presos. Lau, kantatzen dugu bizitan joaten garenean, urruti-urrutira, eta zenide laguna bizitatzen dugunean, bukaeran esaten dugu, hau esaten dugu. Bitaso maite zaitun di, eskuak urkitzen. Bira lekutxo bat izango duzu eskuak, Txiki aizan dit, asko maite zaitu. Benetan, importantia sentitzen da, ben?